Bizitza erdigunean jartzea burujabetza kontua da. Zeri egin behar diogu aurre? Sistema kapitalistak bere muga ekonomiko, ekologiko eta sozialekin topo egin du, eta horregatik tresna zahar eta berriak indartzen jarraitu du, kapitala metatzen jarraitu ahal izateko. Azken urte hauetan, besteak beste, esplotazio moduen indartzea bizi izan dugu. Horretarako, politika patriarkalak berraktibatuz eta itun arrazista eta kolonialak bultzatuz desjabetzen merkantilizazio prozesuen areagotzea bizi dugu. Baita eremu publikoaren privatizazio handiagoa. Halaber, ongizate estatuaren azken arrastoak desegiten ari dira. Babes eta ongizate erantzukizunak familia tradizionalaren esku utzi eta berau indartzen dute genero rolak, heteroaraua eta zaintzaren feminizazioa indartuz. Kapitalak gero eta modu bortitz autoritario eta kontserbadoreagoarekin dihardu aurrera. Sistema kapitalista eta patriarkala bere osotasunean dago krisian. Hala ere, sistema krisian dagoela esateak ez du esan nahi desagertzear dagoenik. Historian zehar, kapitalismoak behin eta berriz erakutsi du bere izaera berregituratzeko gaitasuna eta egun horretan dabil. Kapitalismoaren egungo izaerak noizbait izan zuen izaera distributiboaren kontra agertzen ari da. Bizitzaren prekarietatea eta dualizazio soziala izugarria areagotu dira eta horrek bizimailaren hazkunde orokortuaren agorpena ekarri du. Finean, kapitalismoaren berregituraketa batek ezinbestean langileriaren eta batez ere emakumeen, gazten eta arrazializatuen baldintza material eta subjektiboen okertze orokortu bat dakar. Hala ere, herri sektore gehiengoaren bizi baldintzako okerrera egin badute ere, garrantzitsua da azpimarratzea kapitalaren ofentsiba honek ez gaituela denoi berdin kolpatu. Norabide aldaketa behar dugu, eta horretara dator burujabetza feminista. Zer da burujabetza feminista? Bizi nahi dugun bizitzaren inguruan erabakiak hartzeko ahalmena izatea da. Kapitalaren metaketa lehenesten duen sistema baten aurrean, bizitza duinak nahi ditugu, eta horiek definitzeko eztabaida soziala sustatu behar dugu. Dagoeneko, eztabaida horretan baditugu zenbait ideia argi. Bizitza duinak denontzat dira eskuragarri, edo ez dira inorentzat. Beraz, gure bizitza ona ezin daiteke beste baten, persona, kolektibo, herri, zapalkuntza betikotzeko eraiki. Bizitza duinak mugak ditu, izan ere sostengarria izan behar da lurraldearekiko, eta beraz, buruaskitasunaren zein etengabeko hazkundearen engainutik aldendu eta bestelako balio batzuk jarri nahi ditugu erdigunean. Justizia sozial eta ekologikoa, elkarrekikotasuna, aniztasunaren aitortza eta zaintza kolektiboa. Burujabetzaz bere zentzu zabalenean ari gara. Dimentsio kolektiboa eta norbanakoa batera doazela kontuan hartuz. Beraz, lurraldearen burujabetzaz ari gara, Euskal Herriaren burujabetzaz, baina baita gure gorputzen burujabe izateaz ere, gure sexualitatearen burujabetzaz eta bizitza konkretuen errealitateaz. Lurraldearen burujabetzak ez dituelako bere horretan gure bizitzak duinago egingo. Bizitza duinak izango ditugun lurralde aske bat behar dugu. Euskaraz eta euskaratik abiatzen dugun proposamen eta prozesua da burujabetza feminista. Hizkuntza gutxituen duintasunetik abiatzen duguna alegia. Euskaraz bizitzeko eskubidea eta euskara guztiontzako eskuragarri izateko eskubidea aldarrikatzea. Burujabetza feminista gauzatzeko, beharrezkoak ditugun bizibideen kontrola izan behar dugu. Alde batetik, askotariko baliabideez ari gara, materialetatik afektiboetara. Bestetik, iturrian hitzak dituzten bizibidez ari gara. Enplegutik jaso daitezken baliabidetatik, komunitatean erekitzen diren saretan jaso daitezkenetara. Badakigulako bizitza duinek dimentsio asko hartzen dituztela, eta horregatik bizibideen kontrola hartu behar dugu. Nola gauzatu burujabetza feminista? Burujabetza pertsonala, politikoa eta materiala eskuratu behar ditugu. Herri prozesu horizontal baten bitartez, herriarena izango den hori, komuna, eraikitzeko. Epe luzera begiratuko duen ikuspegi estrategikoak garatu nahi dugu eta asko dugu eztabaidatzeko. Bizitza duinak erdigunean jartzen dituzten prozesuak identifikatu behar ditugu. Estrategikoak diren jarduerak eta bizibideak hain zuzen ere. Nolako esku hartzea behar dute bizitza duinak denontzat eskuragarri egiten dituzten bizibideek, adibidez etxe bizitzak, hezkuntza ereduak edota osasungintzak? Nola irabazi genezake horien gaineko esku hartzea eredu patriarkal eta heteronormatiboak erreproduzitu gabe? Bizitza sostengatzeko jarduerak aitortu eta berrantolatu behar dira, baina nolako aitortza eta banaketa behar dute batzuk eta besteek? Bestelako denbora politika batzuk sustatu behar ditugu. Lanaldien murrizketa zein lan produktibo zein erreproduktiboen birbanaketan oinarrituta. Baina, enplegu eta zaintza lanez gain, ze beste denbora behar ditugu eta zertarako? Eta azkenik, nolako erakundeak behar ditugu gure bizitzen gaineko erabaki ahalmenak irabazteko? Hainbat arlotan,
politikoak, ekonomikoak, sozialak eta hainbat izaerakoak, intimoak, publikoak, komunitarioak. Nolako babes sareak eraiki behar ditugu? Nolako zerbitzu publikoak? Bitartean, urgentziazko egoeren aurrean bizitza duinen azken atalaseak babestea dagokigu. Lan baldintza duinen alde, etxegabetzen aurka, erraustegiaren aurka, transgeniko eta laborantza bakarreko ereduen aurka, multinazional eta korporazio handien aurka, zerbitzu publikoen murrizketen aurka, basoen alde, abortu eskubidearen alde, etxeko langileen lan baldintza duinen alde, pentsio duinen alde, etxebizitza eskubidearen alde eta zaintza zerbitzu publiko eta duinen alde besteak beste. Aldi berean, bizitza onak eraikitzen lagunduko diguten alternatibak eraikitzen jarraitu behar dugu. Desazkunde proiektuak, zaintza lanak kolektibizatzeko egitasmoak, gune autogestionatuak, agroekofeminismoa eta elikadura burujabetza sustatzen dituzten prozesuak, korporazio handien eta bankuen desjabetzeak eta lur eremu kolektibizatuak berreskuratzea batik bat. Ezinbestekoa da bakegintzan eta justizian begirada feminista txertatzea. Gatazkak elkar loturik ulertu eta borrokatu behar ditugu, eta konponbideak jarri, osatze prozesuak kolektiboki eta politikoki lantzeko beharra daukagu. Indarkeria matxisten erreparazioa eta aitortza ezinbestekoak dira. Osatze feminista prozesuak, euskal preso politikoen etxeratzea eta benetako politika feminista erradikalak behar ditugu. Norekin egingo dugu prozesua? Subjektu politiko anitzen artikulaziotik eta aliantzetatik egin nahi dugu osotasunaren borroka. Komunak diren esplotazio bideetatik ekinda eta espezifikoak diren dominazio egoerak aitortuta. Askabide nagusi eta bakar batek ez gaitu menpekotasun guztietatik libre egingo. Sistemaren ertz guztietatik borrokatu behar dugu. Bide ugariak, erritmo ezberdinak eta subjektu politiko anizkoitzaren artikulazioa behar ditugu. Ez dago errezeta bakarra. Dominazio anitzeko sistema bada, alternatibak ere anitzak izango dira. Mugimendu feministaren baitan, lidergotza anitzak eraiki eta honek duen potentzial kritikoa indartu nahi dugu interpelaziorako eta interlokuziorako agente izateko. Gainera, aldaketa herri mugimendu ezberdinekin aliantzan eta elkarlanean egingo dugu. Feminismoak egiten gaitu herri. Eraiki dezagun bada, gure herriaren burujabetza feminista elkarri begiratuz eta bidea elkarrekin eginez.